28. orrialdeko lehenengo ariketa honetan eskatzen digute adieraztea berreketa eran hemen agertzen diren erroak. Bakarrik nahi baldin badugu egin hori, hau da, erro moduan dagoena berreketa eran idatzi, ez dugu zetan aplikatu behar inolako propietaterik. Bakarrik da, adibidez, bosterro x izango dela x ber bat boste. Hau da, errotzailea izendatzailean ipintzen dugu eta barrukoaren berretzailea goian ipintzen dugu. Kasu honetan, bat boste. Bigarren kasuan, daukagu hiru erro x kuadro dana berbost. Berbost. Eta x-a berbi eta hiru erro barruan, bada x ber bi eren. Orain hemen aldugu bidertu. Berretzaile biak x ber 10 eren. Posible esan, idatzi aurretik berreketa eran, barrura sartzea berbost, eta orduan ber 10 iztea. Eta geratuko zen olanik. Eta gero ja, x ber 10 eren. Modu bietan, ondo hongo zen. Kasu honetan eskatzen dena denez bakarrik erroa berredura eran idaztea, honan izango zen. Beste hau. Zuzenean, a ber 6 errotzailea izendatzailera. Eta barruko berretzailea zenbakitzailera. Orain, hemen 16 simplifikatu alda. Biak zati hiru. A ber bi bosten. Ez da eskatzen simplifikatzea, baina zeran aldan egin, egitea ez dago txarto. Hemen, erro barruan daukagu zatiketa bat, zatiketa hori alda simplifikatu. Beraz, aldugu egin. Hori izango dela, erro a ber 7, eta orduan a ber 7 biren. Edo, aldugu ipini, lehenengo ber bat biren, eta gero hemen barruan ja simplifikatu. A ber 7 ber bat biren, hau da, a ber 7 biren. Bietan ondo. Hombre, simplifikatzea lehen bailen, normalean betitoten da ondo. Beraz, igual lehenengo modua, hobi hau izango zen. Baina biak ondo. Azkenengo hau, bi erro ditugu. Bajo gara, banan. Lehenengo erroa zer da? Erro x barruan dagoena, ez? Beraz, x ber bat biren. Eta hau dana dago erro baten barruan. Beraz, hori ber bateren. Orain, berretzaileak bidertu egiten dira. Beraz, ber bat 6. Hemen posible izango zen, aplikatzea propietate bat esaten duena, erro baten erroa, errotzaileak bidertu inbiar direla, orduan, hau berdin 6 erro x, eta orduan, x ber bat 6 bebai. Modu biak, ondo. Azkenengo hau, antzekoa da. Beraz, aldugu esan. A ber kasati m erro hau. Eta hori, enegarren erroan dagoenez, ber bat zati n. Orain, berretzaileak bidertu, a ber kasati m bideren. Aurrekoan egin dugun moduan egiten badugu, erro baten erroa, bidertzen dira errotzaileak. Eta a ber k. Eta orain, a ber k zati m bideren. Modu bardina.